buru mapak egiteko tresna errez bat ikusiko dugu, bai? Hau izango da, sartzen garenean, helbide hortan sartzen garenean topatuko duguna, eta orduan, lehenengo gauza pixka garbitu, ezta? Orduan, zer egin behar dugun, bida, puntu gorri hortatik tiratzen badugu, hasten gara, bai? Adarrak ateatzen, nahi adina adar atea ditzakegu, bai? Orduan, bi aldiz klikatzen badugu gainean, idatzi ahal izango dugu, bai? Bi aldiz, idatzi, bi aldiz klikatu, idatzi, bai? Horretaz gain, jartzen bagara edozein puntutan, bai? Adar gehiago atera izango ditugu. Bai? Bueno. Hala. Bai? Eta nahi dugun puntotik jarraitu izango dugu. Eta gero hemendik jarraitu nahi dugula? Bueno, hori. Bai? Orduan, egin dezakegu, beste beso bat behar dugula, venga, hala, beste bat, bai? Hemendik beste bat, oso erresa da, mapak egitea. Esportatu dezakegu, bai? Gorde dezakegu, imprimatu dezakegu, erresena, ziur aski, esportatzea da irudi gixera. Hemen sakatuko dugu, ikusten duzue, esport. Orduan, hemen, xaguaren punteroaren eskubiko teklarekin eman da, gorde irudia honela sakatu, jarriko buru mapa, eta gure ordenagailuan gordeko dugu. Eta hauxe da, gorde duguna. Beraz, oso erresa da gero buru mapa hori konpartitzea, partekatzea edo erabiltzea. Horixe da, ez daka askoz ere misterio gehiagorik tresna honek. Aukera asko ditu, baina hori ja bakoitzaren kontura, bale? Aio?